sola esaldi bat eta putzu bat hori, ez da, bagabiz eusko ikaskuntzatik euskal nortasunak hogeta bat garren mendera begira, 2050 helburu izenburua dukon ikerketa bat egiten, eta ba, ikerketa honen helburua da purtsua jakitea gaur egun euskal nortasuna edo euskal nortasunak non gagozan, eta etorkizunari begira be apur bat non nagon teitek esan erronkak, eta ez da beti helburua etorkizunan jarrita. Ez da bai dala interesgarri igual zeuk zeure burua aurkeztu, oza, nor zara, eta nondik zato, zer egiten dozu, eta non kokatzen zara, holako oso zerre, uste dut bere bai, hortik abiatuta igual, ez dakit zure diskurtsoa be, ez dakit borobiltzen dala. Ni Edurne Azkarate naiz, oiondarra, aktorea eta sortzailea eta dirudienez euskalduna eta ez dakit nola definitu nire buru. Eta gauzei buruz hausnartza gustatzen zait. Perfecto. Tartean euskal nortasunaz. Adibidez. Orduen, bueno, lehenengo galdera orokor bat, eta izango litzateke, ba, ia zer da zure ustez euskal nortasuna? Zelan ulertzen dozu, zer definitzen dau euskal nortasun hori? Euskal nortasunak. Ba, bueno, nik uste dut orain justu dagoela definizio hori berriro ere eraldaketa prozesu batean. Zeren, bueno, igual zuek jakingo zuen nik baino gehiago, baina egon dira euskalduntasuna definitzeko hainbat modu historian zehar, eta igual noizbait izan zen jatorri geografikoa edo, ekakin nola esan, arrazoi etnizistagoekin, gero nola baitu lertu genuen hizkuntza zela euskaldun egiten gintuena edo ardatz nagusietako bat, eta hor nik kokatuko nituzke ba igual gure aurreko belaunaldiak, gure gurasoak eta horrela, eta igual guk ere jaso genuela nolabait hizkuntzaren borroka hori, eta lelo hauek guztiak hizkuntza ez da galduko ez dakienak ikasi ez duelako, ezik eta dakienak erabiltzen ez duelako, eta hori guztia. Eta hori gaude beste fase batean, non ikusi beharko ezen, igual ere bai, era kontestatario batean, edo naturalki gertatzen den bezala, orain tokatzen da hori jaso dugunok edo dutenek, igual ni baino pixka gazteago direnak, nola baiteko rebeldiaz horri erantzutea kontrakoa eginez, ez? Eta orduan ez bada helburu, osea helburu. Ez bada arrazoi etniko batengatik eta hizkuntzari ere bai pixkat desafioa egingo badiogu, ez? Euskainolaren bitartez edo gure jardun elebidunari espazioa ematen, zeren oso behartuak sentitzen gara, bestela igual esfortzu gehiegi delako bakarrik euskaraz bizitzea, leheno igual egiten zela legin gehiago, orduan non jarriko dugu euskal nortasunaren oinarria, edo ardatza, eta nik ere galdetzen diot nire buruari, ez? Orduan, bueno, pues galdera batekin erantzun dizut, zakit. Eta zuk uste duzu, vale, orduan igual euskarak, euskal nortasun horretan behintzat belaunaldi gazten nengan ba, zentralidadea galdu leikela edo apurretu hori kontestazioa badagoela planteetan duzu, baina euskal nortasuna bada gaia, bada zekit, hausi bat gazteentzako. Bai, nik uste dut baietz. Bueno, igual Euskal Herrian oro har bizi den gizartearen zati bat ez dago bat ere motibatua edo ez du zeharkatzen gai honek eta simplemente pues, paso egiten dut eta beste toki batean dago. Baina nolabait espektro euskaldun izatearen espektro horren guztiaren barruan gaudenok nik uste dut bai daukagula ardura bat edo behintzat hausnarketa bat eta inkluso Euskara garbiari uko egitea edo nolabaiteko ez dakit zikintze hori edo gainera ere ez dela bakarrik gure errua, erabiltzaileen edo gizarteko kideen ardura baizik eta gero hemen gertatzen ari den guztia globalizazioarekin, interneta, edukiak, bombardeoa, sare sozialak, osea gauzak asko aldatu dira azken 20 urteetan, ez? Eta zer esan barruan horrekin? Ah, hoiek ere egiten duten erabilera eginda edo egiten dugun
erabilera egin da, ere bai ari dira nortasun berri hori sortzen, nahi gabe bada ere, erantzun bat da edo eraikuntza bat da. Eta hori ez dakigu nola geratuko den gurean. Ni igual, daukadan ez, pixkat nostalgia edo nola bait, pues aurreko belaunaldien hautsa gehiegi jarri zitzaidalako gainean, bai ez dakit nola bait daukadan, horrelako esperantza bat ez, ea ez ote garen berriro bestera batean bada ere, pues honi garrantzia ematen hasiko. Eta uste dut jende bat ari dela, eta gero ere bai, nik uste dute espektro horretan, prozesuak izan daitezkela oso desberdin irakurriak, baldin bada, erdalgune batetik, inguru erdaldun batetik datorren, eta gaztelaniaz bizi den, eta euskainoletik euskarara gerturatzen den pertsona bat, baten euskainola, edo euskal frantsesa, edo dena delakoa, edo euskal eremu batetik, euskaraz bizitzea oso posible den leku batetik, iraultza egiteagatik, edo simplemente erosutosunaren gatik, edo inkluso estigmaren gatik, zeren batzotan oso euskaldun izatea, edo oso kaxeroa izatea ere, gaizki ikusia dago, edo bakoitzaren ere bai autoestima jotzen du euskal nortasunak, eta horrek egitea bidea ba, euskara zikinago batera, ez? Igual, puntu berdinean daude bi pertsona horiek eta jatorria super desberdina da, eta bat ikusiko genuke aurrera pausu bat bezala eta beste atzera pausu bat bezala. Orduan, ez dakit, agian momentu batean, zikinkeri honetan denok topatuko gara eta beste zerbait erabakiko dugu, ez dakit. Dana dala, Helen esan duzu, ez da apur bate, euskal nortasuna zer definitzen dagoen edo hori, zuk aldaketan ikusten dozula, ez da, nizita batean, bueno, gero, euskera, tata, baina egera berean zure diskurtsoa nabaria da, euskarak ardaztutako euskal nortasun bat irudikatzen dozula. Izan hori euskara zikina, euskara garbia, edo zelan planteatzen dozu. Bai, nik planteamendu hori askoz gehiago erosten dut planteamendu etnizista bat baino, adibidez, osoa iruditzen zait. Alde batetik, askeagoa dela, demokratikoagoa dela, edo ezain baztertzailea, eta beste alde batetik iruditzen zait, estrategikoki ere askoz erabilgarriagoa dela, zeren eta euskararak hiztunak irabaziko baditu, normalean irabaziko ditu hiriguneetan, periferietan, kanpoti datorren jendearengan. Orduan, osea, ni igual pizka fokatuta nagolako eremu horretan, gero badago ere bai euskalguneen euskararen mantentzearen lana. Eta igual hortan ez naiz hain beste hain aditua edo, bueno, bestean ere ez, baina igual gehiago raiatu naiz horren inguruan. Eta orduan iruditzen zait bai euskara egon bar dela ardatzean eta ez dakit zein den bidea, baina alde batetik ulertzen dut zeinen zaila den gutxinaka gutxinaka zure bizitzaren espazioak euskarara ekartzea eta hori esfortzu oso handia izan daiteke segun eta non eta nola bizi zaren eta atzerritik baldin bazatoz zer esanik ez. Eta beste alde batetik ere pentsatzen dut jo denoi berdin inporta baliguke edo nola bait ez magiaz euskara egongo balitz Euskal Herriaren eremu guztietan aukera bat izango balitz. Ja sta, ez? Baino leku guztietan, osea kaletako karteletan eta ikusentzunezkoen fikzioan eta politikagintzan eta hezkuntzan eta aukindegian eta guztia, bai igual eske gure abia puntua beste bat izango litzateke. Orduan ez dakit iritsiko garen noizbait berriro ere helburu hori eukitzera eta beste alde batetik ez dakit, igual nire arloa delako edo nire egoeratik hitz egiten dudalako, baina bai ematen dit nola baiteko esperantza, osea adibidez periferietan bai ikusten dut. Jendeak geroz eta gertuago edo beste nola baita antolatzen, edo euskara beste erabatean kontutan hartzen, edo lehen ezekizkiten gauzak orain ikertzen, osea iruditzen zait, badagoela alderdi bat, euskarak terrenoa irabazten duela oraindik. Eta hor jartzen super bai esperantza, esaten zendun ez da, azkenean, hori, euskal nortasun berria periferietan sortzen ari direla neurri handi batean, ez da? Eta
eta horri belekoa jarri behar diakola, eta ganera periferitan omoten dagozen alduntze prozesua be mai gainean jarri behar direla, ez da. Hori da, Edurne, bai, bai. esan. Ez hori, Esan, ez esan. dakidala nola di joan Bai. erdigunetan gehiago prozesua, Bai. baina periferietan bai gertatzen da, asko harremantzen dela, osea, egoten da igual, jende batek ez du honetaz ezer Bai. jakin. Baina interesatzen den jendea normalki egoten da batuta beste borroka batzuekin Bai. eta ulergarriagoa da edo zentzuzkoagoa da Bai. euskararen utziare bai zure borroken barruan sartzea, ez? Zeren zuia etzeko sentitzen baldin bazara eta ulertzen baldin baduzu zeinen garrantzitsua den espazioak lortzea edo bueno, pues privilegioak dituztenen aurrean zure eskubideak bermatzea eta bar hizkuntza eskubidea ere bai zure filosofia edo mundu ikuskera Bai. horren buruan sartu dezakezu. Euskararen borroka beste borroka batzuek apurratu uztartuta, ez da? Osa, Bai, hori da, niretzako ez dute ezagutzen beste leku Bai. batzuetako hainbeste, baina Bai. adibidez Gasteiz bada oso eredu ona horrena. Nire ustez. Zeren, askoz mantsoagoa da, igual Bai. zailagoa da, Bai. baina iuntzea da, Bai. super komplikatua eta oso aberatsa, zeren gauza asko hartu behar dira kontutan, eta jendeago prest desateko, ostra, esken nirea kontutan hartzea nahi badut, oaintxe bertan ezagutu den beste realitate hau kontutan hartu behar dut, ere bai, eta sartu behar dut nire borrokaren barruan. Interesante. Euskeraz jardun dugu, ezta? Euskal identitatea eta euskera. Euskal identitatea nortasunaren beste elementu oso garrantzitsu bat, ezta? Kultura bera da, ezta? Eta zu kultura mundutik zatoz. Eta beraz, ez dakiz lan ikusten duzu euskal kultura garaikidea zinda zure... Ez ahi. Bueno, ba, es que nago Zelakoak izan beharko leuke badago, egoera dana da, igual, baikorrago da eskorrago izango zara, baina apurrak euskal kultura garaikide hori ezertan errotu egon beharko litzateke, ez dakit ze, no, zein norabide eta joan beharko gineke, ez dakit zelan ikusten duzun kontu hau. Bueno, azteko badago. Bai. Eta igual ari gara iristen puntu batera non bagentu zen ez egotetik eta gainera dena sortu behar izatera. Eta orduan musika estilo guztiak asmatu behar zian, edo berra asmatu euskeraz. Eta antzerki estiloak, eta poetikak, eta ez dakizen. Eta orduan badago, eta geroz eta nitzagoa da. Eta inkluso beste leku batzuekin konparatuta geografikoki txikiak direnak. Baina igual ez daukatenak hainbeste erainoko nortasun partikular bat beste leku batzuekin alderatuta asko dago eta asko egiten da. Eta geroz eta gehiago dago eta orain arazo bat daukagu adibidez asko zantzez lan gehiago daudelako programatzaileek programatu aldituztenak baino. Albiste ona eta txarra aldi berean, baino egon badago. Gero egoera, egote egoera hori zein den, bueno, gure sektoriaren prekariedadea eta bar. Eta gero dago beste alderdi bat dela kritikagarriagoa zentzu horretan, zen ondo dagoena, ba, ze ondo dagoela. Baina da ez dakit politikarekin zer ikusi gehiago daukan, baina da apustu kontu bat eta estrategia kontu bat, nire ustez. Zeren ez dakit, Euskal Herriko herri euskaldunetan gaztelaniaz programatzea aukera bat izatea intentzionala dela iruditzen zait. Adibidez, edo alko zenukela hor esku hartze bat egin, edo bestera batera egitea hautatu, ez? Horrelako egoerak pairatzen ditugu, edo, klaro, igual niari naiz, pues, nire terrenora ekartzen guztia. Inkluso, erdalgune batean, programazio guztia, erdaraz izatea, pues, iruditzen zaitre bai, hor ere, erabaki dezakezula esku hartzea, edo nola baiteko bide bat egitea elebiduntasunera, edo ez dakit, osea, duela 100 urte ja azpitituloak ez, gain tituloak jartzen ziren operetan. Pues, egin partida bat jartzeko horrelako xafla bat diruditen pantailak Euskal Herriko antzoki guztietan, eta ekarri gauzak, eta jarri, eta eman aukera denei, ez? Eta hor, topatzen den jende alde batekoa eta bestekoa.
Eta hor ere bai, ba, ikusten dut hori ez dagoela alde batetik hizkuntz politika kulturan. Ez nator guztiz bat eta ez dut ulertzen guztiz zer ari diren egiten edo ez diren egiten ari, zeren batzutan entzun izan ditut azken aldean tokatzen zaite bentotara joatea eta politikareak entzutea, topo egiten dudalako eraikin. Eta batzutan diskurtsoa da ze ondo doan euskal zine industria adibidez, eta nahi dugu euskarak presentzia gehiago ukitzea, eta nahi dugu azten jarraitzea, beraz, egingo duguna da, dena dagoen bezala utzi. Eta hori igual oksimoron bat da, ez? Zentzuk nahi baduzu azkunde bat edo aldaketa bat edo ostia, benetan guk geuk geure burua sinistea, hori dela, iruditzen zaidana, pixka eta asignatura pendiente bezala kaula. Igual estrategia ez da, oain arte egin duzun gauza berdina aitea. Ez dakit. Ordan uste dut dagoela ez dakite, beraien artean ere bai ez dakit gauza asko erabaki eta negoziatu beharko dituzte ez dakit. Hor, momentu batean sakoneko elkarrezketan, tani oso, berai oso interesgarri bitia eta ideia plantzatzen zen du lapurret euskaldunok eta euskal kulturan bare bai batzuetan gure txikitasunean murgiltzen garela eta gure txikitasunetik jokatzen dugula eta batzuetan sumetasun horreri aurre egin beharko geunzkiola eta apur bat esaten zen du montaten antitasuna performatzea, ezta? Osea, antitasune performatzeak horrek irauliko leukesela gauzak, ezta? Ez dakiz, zer esango zunke horretzera Horain ulertzen dozu. Aipatu dudanetik tiratuta, hain zuzen nire hori da nire interesgunea horrekin. Eguk geuk geure burua sinistea. Eta egingo baduzu sariketa bat izatea importantea, eta izatea vinkulantea, eta izatea ikusgarria. Ez dut esaten nola ikusgarria altxaferokin, baina, ostra, serioa. Eta benetan eman garrantzia jendeak egiten dituzten lanei, adibidez. Edo gintzazu Euskal Zinemaren Akademia. Zerrei daukaten bezala. Pentsatu dazu nola egingo luketen katalanik. Katalanek egingo balute. Euskal aktoren sariketa nola egingo lukete. Pues en el Palau, ez dakit zer, horrelako zea, lampara rosetoi bat ez dakit zor, osea, la casa por la ventana, eta horrek ere ematen du eta gero ere nola komunikatzen duzun hori, horrek ematen du sentsazio bat, irisgarritasun bat edo bai, ikusgarritasun bat eta sentsazio bat osotasunarena. Ez da, ez gara beste movida handiago baten parte, baizik eta hau ja berez izateagatik bada. Hau da horrela, eta euskal gizarteak hartzen du guztia, ez da beste gizarte baten zati bat. Eta berdina iruditzen zait, pues egiten ditugun, ezakite, kanporako eskursioak, ez? Etxeparek egiten dituela pila bat, eta hori pila bat eskertzen da. Edo guk geuk ere sortzen dugun material edo ikuskizurekin, batez ere antzerkia zari naiz gehiago ibiltzen naizelako hor, baino ematea benetan nazioarteko proiekzioa edo sentsazioa bertan egiteko bada ere. Ausartu gaitezen gauza handiak egiten, osea, irutzen zait beti ari garela zerbaiten zati bat izaten. Eta ez duela sentsazioa ematen, bueno, gauza da, kultura alemaniarra. Eta egiten dituzte gauza korrela, eta antzerkia horrelakoa, eta gero hemen beste batzen dute ez dakit nola, eta futbolean ez dakit zor, eta gero, bueno, badmintonean pixka kaskarra dia, como, nortasun baten parte. Bai. Eta guk uste dut ez dugula hori egiten, ez dugula nortasun nazio egoera ez dakit horren guztiaren osotasuna hartzen. Igual ez dugulako eduki, igual ez dugulako ikusten, igual asmatu behar da, baina uste dut, naiz eta kanpotik muga batzuk etorri izan diren eta bar, ohitu garela ertzak ez esploratzen, zeren igual alko genuke askoz gehiago egin, eta ez gara egiten ari. Gauza ikusgarriak eta benetan osoak direnak gizarte batentzat eta balezkoak direnak ez garelako ausartzen edo ez daukagulako iturarik ez dugulako inoiz egin dakit eta honek proiektatu dezakeen normanako bakoitzean
autoestimoa, zerbaiten parte Bai. izatearen sentsazio hori, Bai. horretan izugarrizko impactu eduki dezake. Eta Claro, are... guk ingo gendun da, nahingo gendun guretik, eta gurea da Euskalduna, ezta? Hemendik sortua, eta gero, hortik abiatuta, ezta? Bai, eta da osoa, eta da, da nahikoa, ez que horrela da. Ja, da. Ez da, ez dakitzeren zati bat, ez zizio bat, Bai. txoko bat utzi zutela egiteko zure movida indianoa. Ja. Gato horrela, ez, como, a ber, gara kexatuko, baina, oza, beste kultura batzuk egoera asko okerrean, oza, okerragoan daude. Baina, bai, uste dugu, nik uste dut inkonsienteki uste dugula gure lekua dela hori, ez? Kina bat.